Euskalduna jauregia ere bai. Maila honetan, IKEI Research and Consultancy. Maila honetan, zilarrezko bikain maila ertainaren ziurtagiriak emango ditugu orain, lehendabizi Centro de Estudios INATEC. Gasteizko alkate jauna, Jaurlaritzako sailburu kideok, herri ordezkariok, jaun-andreok, arratsalde on guztioi. Hizkuntza politikaz gainera gure sailaren ardura da kultura eta utzi dazue propaganda egiten hastea. Hilaren 21ean aurkeztuko da gure zine aretoetan dantza pelikula. 2018 uste dut urte garrantzitsua izan dela dantzarentzat, hainbat ikuskizun eta sari jaso ditu euskal dantzak, eta urtea borobiltzeko ikuskizun eder bat izango da. Gure dantzaren mundua, bere simbolismoa eta bere edertasun estetiko guzia erakutsiko eta adieraziko duena, eta beraz ez hutsik egin, eta 21etik aurrera kontsumitu kultura pixka bat zine aretoetan eta eman dezaiogun bultzada bat dantza pelikulari merezi duena. Urte honen hasieran, Montrealen dagoen McGill Unibertsitatean gizarte berrikuntzari buruzko mintegi batean parte hartzeko aukera izan nuen. Eta azken 10 hamarkada hauetan, gure herrian gizarte berrikuntza bezala ardaitekeen zerbait ote zegoen galdutu genion gure buruari eta aztertu genuen. Nik artean hasi gabe eta gertatu gabe zegoen arren, Euskaraldiaren kasua aipatu nuen. Aitortuko dizuet lehen pausuak ematen ari ginela eta abentura baten hasieran geundela. Ez genekien artean zer izango zen Euskaraldia. Nola asmatu 220.000 pertsonak banan-banan konpromiso personal eta publiko bat hartuko zutela hizkuntza ohiturak aldatzearekin eta euskararen gizarte erabilerarekin. Seguru, gaur bikain ziurtagiria jaso duzuen enpresa, ikastetxe, elkarte eta erakunde arduradun eta lankide askok bat egin duzuela euskaraldiarekin, eta konpromiso honek aukera eman dizuela zuen hizkuntza ohiturak zertan diren aztertzeko eta gaiari nola heldu diezaiok egon gogoeta egiteko. Oraindik ez daukagu jakiterik, baina litekeena da gizarte berrikuntzaren adibide on bat izatea euskaraldia. Denborak esango digu. McGill Unibertsitateko mintegi hartan, Agirre Lehendakari Zenterreko ordezkariak ere gurekin batera ziren, eta Montrealeko adiskideen aurrean ariketa egin genuen, gure herrian azken hamarkadotan izan diren gizarte berrikuntza horren adibideak aurkitzeko. Eta uste baino gehiago atera zitzaizkigun zerrendan. Adibidez, euskararen berreskuratze prozesua, ikastolen sarrera, kooperatiben mugimendua, enpresa txikiak sortzeko izan den ekintzailetza gaitasuna, euskal sukaldaritza berria, gure gizartearen kohesioa kudeatzeko hainbat tresna, adibidez, RGI deitzen dugun hori. Edo, Bilbon daukagun Guggenheim museoa eta bere bitartez hirian gertatu den transformazio ikusgarria. Agirre Lehendakaria Zenterreko ikertzaileen ustez, azken hamarkadotan bizi izan ditugun esperientzia horiek ezin dira ulertu prozesu horien oinarrian dagoen kultura eta gure herriak arazoei aurre hartzeko eta aurre egiteko dauzkan balioak aztertu gabe. Eta zeintzuk dira balio horiek, behin eta berriro ateratzen direnak? Autoeraketa edo burujabetasuna, lehiakortasuna, konpromisoa, elkarlana edo gauzolana, publiko-pribatu lankidetza, demokrazia, horiek dira atera ziren balio batzuk. Gaia, baloreen gai hau berez uste dut interesgarria dela, edozein arlotan, baina baita euskararen honetan ere eta gaur honi buruz hitz egitea tokatzen zaigu. Euskara indarberritzeko prozesuak 3 indargune nagusi izan ditu. Hezkuntza sistema, helduen euskalduntzea eta administrazioen euskalduntzea.
eta 3 indargune hauen oinarrian gizartearen atxikimendua. Prozesua ez da amaitu, egiten ari gara. Eta datozen urteetan garrantzi berezia hartuko du lan munduan euskararekin egin dezakegunak edo gerta daitekeenak. Izan ere, oraindik euskarak irabazi ez duen mundua da arlo sozioekonomikoaren mundu hori. Beraz, irabazteko daukagu. Bai arlo publikoan, bai pribatuan, irabazteko daukagu harreman sozioekonomikoen mundu hori, eta irabazteko daukagu euskara lan hizkuntza bihurtzea. Lan munduan ere ezagutzatik erabilerarako pausua eman behar dugu, eta hori hartu behar dugu helburu nagusi bezala. Eta kontu horietan garrantzi berezia du beste batzuetan bezala aitzindaritzak edo lidergoak. Zuek, zuen enpresa, zuek ordezkatzen dituzuen elkarteek lidergo papera hartu duzue. Elkarte bezala, eta kasu askotan, zuen enpresa eta elkarteetan pertsona bezala. Eta zuen modura, bikainen azken 10 urte hauetan ziurtagiriaren bila joan diren enpresa, elkarte, erakunde eta pertsonak. Euskararen munduak nik uste dut momentu interesgarria bizi duela. Hiztunen aktibazioa eta erabilera jarri ditugu jomuga bezala. Eta euskaraldiaren aipamena eginez, hasi dugun ezkero hitzaldi hau, utzi dazue aurreratzen, euskaraldiaren hurrengo edizioak entitate eta enpresetan jarriko duela arreta berezia. Etorkizun hurbilean, ariketa individualetik kolektibora pasa beharko dugu, eta agian lehen goroipatu ditugun balioiek erabili beharko ditugu gure lan horretarako. Zuen laguntzarekin, amaitu berri den edizioa bezain, arrakastatsua izatea espero dugu hurrengo euskaraldi hori. Etik aitortzen dizuet baikorra naizela. Jakin baitakit herri honetan kemen berezia dagoela horrelako erronkei aurre egiteko. Eta enpresaren mundua jakina ez da salbuespen bat. Giza kapital izugarria duen arlo bada. Uste dut lehen aipatutako balio horiek lagunduko digutela eginkizun horretan. Ahobiziak eta belarri prestak eroso ikusi nahi ditugu lantokietan eta entitateetan. Eta horretarako jakina baldintza egokiak sortu behar dira. Ardura eta konpromiso hori hartuko duten enpresa eta entitateak behar ditugu. Funtseskoak izango direlako euskarak esparru berriak irabazten jarrai dezan. Halaber, erantzukizun horri heltzeko eta eginkizun horretan aurrera egiteko prest dauden enpresa eta entitateek jakin behar dute Eusko Jaurlaritza bide lagun izango dutela. Gaurkoan, bikainen 10. urteurrena ospatzen ari gara. Zurekin 11 leloarekin. 10arekin ez gara konformatzen, eta aurrera egin nahi dugu zuekin, elkarrekin. Gure balio eta kulturatik euskarak bere tokia irabazi dezan. Eskerrik asko zuen aleginagatik. Eskerrik asko aitzindari izateagatik eta esker mila zuen konpromisoagatik. Arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi kaferi gabe eta 10 gabe gainea. Nik uste dut Zupiria sailburuak aipatu zidanean ekitaldi honetan konbidatu nindunean parte hartzea. Nolabait aukera bat izan zen niretzako eta gustu handiz baietza aipatu nuen. Zergatikan, nolabait euskararen ezagutza, euskararen erabilera, hainbat arlotan nik uste dut askoz ere sendoagoa izan dela, askoz ere zabalagoa, baina enpresa munduan kosta egin dela gehiago, eta nolabait bai gure kultura, gure nortasuna beti hitz egiten dugu, baina askotan enpresatik kanpoa egin dugu, eta gure nolabait lanen erlazioak eta gure arteko hizkuntza ez dela euskara izan enpresa munduan. Naiz eta gero kafe bat hartzen bai, baina gero enpresa erlazioetan kosta egin zaigu hori. Eta gaur nik uste dut badagola halako kontzientzia bat, hori ere gure kudeaketa barruan sartu behar dugula, eta horrei ere atentzioa eman behar diogula. Argi dago, baita ere, Urkullu lehendakariak aipatu berri du, egun gutxi dela, hizkuntza politikarekin batera, euskara bultzatu eta garatu egin behar dugula, eta ezinbestekoak ditugula horretarako prestakuntza bai, baina baita ere ilusioa.
Eta nik zerbait gehituko nioke, eta gogoa. Hori ezinbestekoa dugu, ilusioa, prestakuntza, baino gogoa izan behar dugu horrei ekiteko. Enpresa ertain eta handietan gehiago kostatzen da. Agian enpresa txiki batean ari geranean, gure artean erresago egiten da erlazio hori. Enpresa handi batean, naiz eta leno GKN-eri buruz aipatu duten, eta nik nola etxeparean daukaten oso ondo ezagutzen ditut, komplikatu izaten da horrelako enpresa handi batean erlazioak euskeraz mantentzea. Eta erlazioak aipatzen ditudanean, ez naiz ari prozeduraz eta horrelako gauz, ez baizik eta elkarri bidaleteko mezu bat euskeraz idaztea askotan kosta egiten da. Eta nik uste hor ezagutza eta erabilera elkarrekin dijoaztela. Eta leno, nolabait aipatzen zen baita ere bideoan, gero eta gehiago ikasleak euskeraz dakite, ikasleak erabat elebiz hitz egiten dute, elebiduna dira, eta iristen dianean enpresetara erresago egiten dute, formakuntza badaukate eta erresago ateratzen zaie. Une paregabean aurkitzen gera beraz, gure ikasleek une honetan erresago erabiltzen dute euskera eta horrek aukera bat sortzen digu enpresa mailan, langileak gero eta gehiago euskaldunak izango dira, beraien arteko erlazioa errazago izango da, eta ez da bakarrikan euskeraz hitz egitea, ze euskaldun zaharrakenak pasado deu baita ere beste urrats bat eman beharra, ze ni behintzat garai hartan euskaldun zaharra baina nik ez nekien inolaz ere euskeraz idazten, eta hori ere ikasin behar izaten da, terminologiak komplikatuak izaten dira batzutan alde batetikan bestera pasatzea, hizkuntza batetikan bestera pasatzea. Gure ikasle berria, gure gazteak hori eginda dukate, bide hori eginda dukate, beraz hori erraztasun bada. Hizkuntza eskubideen inguruan ikuste dut urratsak eman direla, hori ere ez dago zalantzan, eta euskararekiko atxikimentua, eta orain dela gutxi izan dugun Euskaraldian nolabait nabaritu dugu, izugarria da. Beraz, guztiak abantailak dira. Ez baditugu aprobetxatzen gero eta gehiago egiteko, nik uste aukera galdu bat litzatekela, eta herri bezala hori ezin dugu onartu, eta nik uste ez dugula egingo. Hainbat eta enpresetan egindako bidea garrantzitsua da, eta erakutsi du horrek euskaltzaleak badaudela, baina baita ere esfortzu handi bat egiteko aukera badagoela, eta bikaintasunaren bidean nolabait urratsak emateko aukera badagoela. Programa diferenteak garatzen ari gera, eta nik aipatu behar dut baita ere, gure kasuan, hemen izan dugu, espriko ordezkari bat, gainea lehen mailakoa, izan dana gainea ebaluatzailea, eta gure kasuan guk ere aintzindari izan nahi dugu, eta lortu duguna da nolabait gure instituzioan bertan, eta gure kasuan gure prozedurak ere gure aportazioa egitea. Eta hizkuntza politikako sailarekin batea nolabait gure ekarpena ere egitea. Bai, espritikan, aipatzen izuen bezala, baita ere energiaren euskal erakundetikan. 3 talde sortu ditugu, eta horrari geha baita ere buru belarri. Ez da bakarrikan esatea zuek egin behar dezue, baita ere guk badaukagu gure egin beharra eta gure lana. Gure kasuan beraz, esan genezake nolabait adibide izan nahi degula, ez da esango gerala, baino bai izan nahi degula, eta beste batzuei eskatzen dioguna gure buruari ere eskatu egin nahi diegula. Horretarako, noski, hainbeste plan estrategiko eta hainbeste gai jarri behar dia martxan, eta gure kasuan ere hortan ari gera. Eta gaur, nik uste horrei kontutan izanikan, hainbatek eta hainbatek zer egiten dezuen, eta nola egiten dezuen lan, aitortza egitea tokatzen zaigu. Eta hori izango da gaur, 10 urte urtea da, urte borobila da, eta zuek urte hauetan egindako lana, baino aurten nolabait aitortuak izango zeratenei baita ere zorionak ematea tokatzen zait. Zorionak ematea eta gogoratzea hau ez dela bukatzen, eta eskailera mailak direla, eta poliki-poliki eskailera maila horiek igo egin behar diala. Eta gorenera iritsi danak ere, badauzkala seguruen beste pixu batera igotzeko aukerak, eta hori beti dela nolabait motibagarria. Ze askotan jartzen baldin bagea gure erosotasunean, bukatu dut, lortu dut aitortza gehiengo aitortza eta ja bukatu dut ez. Beti dago zerbait gehiago egiteko, eta nik uste tokatzen zaigula baita ere elkarrekin lan hori egitea. Zer gehiago egin genezake, ze aportatu genezake, zer egin dezakegu guztion artean euskarak aurrera egin dezan. Baina ez, zerbait transversala bakarrik handalako, baizik eta lortu dezagun gure kudeaketan
zerbait gehiago izatea. Aipatzen genuen, orain dela hilabete bat eskasi izango zen, aipatzen egin alean baitare enpresa munduan euskara nola sustatu eta aritu ginen jardunaldi batean baitare Zupiria sailburuarekin. Nik uste kudeaketa aurreratu aigeanean hainbat gai aztertzen dira, eta, ze erlazio ditugun pertsonekin, ze erlazio ditugun bezeroekin, baina gero eta gehiago sartu behar ditugu nik uste 3 gai garrantzitsu. Alde batetikan, ingurumenarekiko respetua, jasangarritasuna, nahi dezuen bezala deitu, hori baliabide bat da eta aukera bat da, eta hor ari behar dugu. Bestea, bigarrena izango litzateke noski nola lantzen dugu emakumeen papera gure enpresetan baita ere, hori ere izan behar du zerbait gurekin batera dijoana eta ondo landu behar duguna, eta hirugarrena euskararen erabilera. Eta 3 horiek izan behar dute zerbait naturala, atera behar zaiguna, hau da, ez du izan behar esfortzu berezi bat egin behar duguna, baizik eta zerbait gure kudeaketa moduan eta gure lan munduan sartu behar dugun zerbait. Bikaintasuna hori dalako baita ere, ez bakarrikan lanak oso ondo egitea eta gure produktuak merkatuan jartzea eta oso prezio honean saltzea eta kasik egin aurretikan saltzea, baizik eta gauzak ondo egitea beste maila batzutan ere. Eta gero eta gehiago ari gara ikusten gure nolabait gizarte mailan lantzen dugunean hori ere kontutan izan behar dugula. Gure aportazioa zein da gizarteari eta kasu honetan ikusten euskararen aportazioa ere gero eta gehiago kontutan izan behar dugula. Jasangarritasuna bai, beraz emakumeen papera bai, baino baita ere hizkuntzaren gaia. Ze gero eta gehiago gaina teknologikoki hainbat enpresetan gai asko lantzen dira, eta gero eta gehiago ingelesez, leno, aipatzen zuen hemen kafe hartu duen batek, ingelesez eta euskeraz txartelak. Eta askotan, kontzeptuak, baliabideak asko eta asko ingelesez dauzkagu, eta hori oso erosoa da ingelesez jarraitzea hizkuntza hori, esfortzu berezi bat hor bai dagoela egin beharra, ingeleseko kontzeptu hainbat euskerara pasatzeko, eta horretarako gauzak batzutan egina daude, eta hartu genitzazke hainbat hiztegietatik naiz eta hiztegi bereziak izan, eta beste batzutan ez dago hiztegirik, eta hitz hori ingelesez dagoena euskarara pasa behar dugu eta euskaraz lehendu behar dugu, eta hori ez da oso erresa esaten, baita ere aipatzen zenuten hitz konplikatu bat. Horrelako asko daude eta nik uste merezi duela, ze etorkizunean gure atzetik datozenak guzti hori eginda bilatze baldin badute beste urrats bat emateko aukera dute. Beraz, nik uste industrian ere euskerak baduela bere zerragina, baduela bere papela, eta dala zerbait oso natural atera behar zaiguna, eta ez degula esaten nuen bezala esfortzu berezirikan egin behar. Teknologia, digitalizazioa mundu desberdin batera goaz, eta hori guztia euskerara ere ekarri behar dugu. Hau da, ez dezagun gure hizkuntza ere bete ingeleseko hitz potolo ez, batzutan erabili beharko ditugu, baina baita ere saia gaitezen hitz horiek nolabait gure erara konpontzen. Horrek ere gure hizkuntza aberastu egiten duelako, eta hizkuntza bat bizirik dago aberasten dugun heinean. Beraz, hor badugu zerragina oraindikan, eta benetan animatzen zaituztet egin dezuen bidea jarraitzen. Guk ere gure zatitxoa hortzen jarriko dugu eta saiatuko gea zuen bidelagun izaten eta zuekin lantzen. Eta berriro, zorionak guztioi eta sailburuari eskerrak hemen egoteko aukera eman didalako gaur. Eskerrik asko.